Kaixo Euskal Herria eta ongi etorri txorienera. Bueno, ni jarraitzen dute, nire gure zerrenda hortatik errezeta kentzen. Etxeko lanak basabitzen, Bai, paguzeetik. Zerrazagoa da, ez du pentsatu behar. Da, gogoratzea, zer esan duen programatean? Da, jazta, hori ingo dut. Bueno, gaur hori ingo du. Makai haua 3 eratara. Aipatu genuen lehenko batean, nola tipikoa izaten zen gare batean, 80. hamarkadan da hori, eta 80. hamarkadan, makai haua 3 eratara jatetxe pila batetan ateratzen zuten. Eta hori ingo du, Bizkaitarrera, Pilpilerara eta Klurranero erara. 3 plater baten jarrita, atal txikitxo bat, hemen 3 xerra eder dauzkat, baina atal txikitxo batekin, eta koloretsua, gozoa, eta zapore, guztu guztien dako. Hori aldozue, ETV nahieran ikusi, izigorrak egin zauen orako Klurranero entxala bat bakaia ona, eta oso goxu atarasan. Torra ipatu genuen nola... Hortik atarasan, hortik hartzen dugu arixe da gonato. Eta juten gara hortik zuaitzetatik eta, bueno... Horako degustazio bat izango da, ez? Normalean izaten ziren horako ataltxoak, ero, ingo duena... A ber, hemen 3 razio ongo zian. Eta bakoitzan dako, holako, hemendik 3 atal. Eta hemendik izango zen, Bizkaitarra, Pilpila eta hori. Dantzako. Eta honek azkenengo Bilboko jaietan, 3 urtetan bere egirea hasi dute, beraz. Makai hau ona, eta honekin Pilpila normalean beti ondo ateratzen da. Esan dagoa, lehenengo bitu, nahi duana dain, olioa jarriko dut. Hemen berotzen gero Pilpila iteko, gero epeldu eta inbar dela esan dugu, ez? Orduan hemen gorrituko dugu gure baratxuria eta pipermin punta bat, eta gero ostutzen utziko dugu. Osondo. Hemen inoiz aipatu du truko bat. Pilpila ondo atatzeko neurrian. Dauzkagu gutxi gora bera, 800 gramo makai hau hemen. Bai. Hemen 400 gramo olio daude, erdia. Erditxa hori beti jartzen den gauza da? Beti honena da, jartiak oraino olioa, eta makai hau hor sartzen dugunean, estalita, fritoak kroketa egiten ditugunean moden, estalita geratzea, denak goitik, eta orduan ez diozu buelta eman behar ez ezer. Gero saltza pila bat sobrauko da igual. Baina hor, olio pila bat gero sobran, eta azten bagara hori loditzen, moztu ingo zaigu, aukeran olio gehiegi izango du seguruenik. Orduen hor, truko bat, olio gutxiago erabili, bai daukana gero buelta eman beharko dugu, bestaldetik makai hau egiteko, baina neurri horrekin, hor daukagun olio hori dena lodituko da. Ez dugu kendu beharko pixka bat. Orduan, nik jendea galdetzen dianean, Pilpila nola egin? Horrela esaten diet, eta ero egia da, bialtzen dizkiatela argazkia nola egin duten da, oso ondo atera zait, eta hori izaten da truko bat. Txapelketetan da nahi egiten dute, kasuela bat, handia beteta... Horreia prestatuta dauz, eta horreia profesionala die. Patria, horrek usitu, Bilboko jaietan, moztuta, kasuelan, neurria berdinan, perfecto enkajauta geratzeko, eta horre, ikusten dira gauzatu, zientzia pila bada bortik atzetik. Ikusgarria, zelako, eta 200 eurotako kasuela bat. Hori imaginaten dute, egongo dara dana lehiaketarako prest. Makai hau ez da merkietako, arrain merkienetako ez da makai hau. Makai hau on batek dirua balio du, baina kalidadea hor daukazu. Eta azkenean daude kasuela batzuk, Bilboko jaietan gertatu zan urtetik urtera gero eta... Kasuelia 200 euroko esatuzu barruan dauruena. Barruan dauruena generua. Pentsatzen kasuelian presixoa, izango zara kasuela kalitate honezko ero. Ez. Bustinezko kasuela bat, betikoa, horre merkeak ez direla, baina generuan 200 da piku. Eta hor gertatzen da, herria askotako txapelketetan da gazteak ez dira animatzen. Zara, joten dira patata tortilla txapelketara... Gaztiek hori diru ez dauki erratarako esaten da, kalimotxuan gaztetako ez dakiz. Hori da. Da gero, makaiu merke bat da horrekin ez da irabazten. A ber, preferentzia dauzkate. Hori da, bai, lehentasunak. Hori da. Orduan, badaude Bilbon gukin genduen, gaina honek Urritxeberrikoekin, Iñakik eta honekin zuten, hartu eta beraie jarri zuten makai haua urte batean eskaini izan doainik ematea. Parte hartzen zuten entzako. Osa, holako zerbait egin nahi izan zen, eta azkenean ez da egitatar zen, baina bintzat gazteak animatzeko. Ekin politxa da, nik uste dut, ez dakit gaztiek hartzen dugun edo ez dugun hartzen, baina produkzioa, igo da azken urtiotan, 23%. Berez naiz eta, nik uste dut, igual gaztia bakai haua, naiz eta lehiaketan parte hartu ez, igual etxietan eta erosten dabe. Ero tortillan, ero itxeko, Zemat errazeta da, bestela, hemen pila dauzkagu eta Portugalera juten mazate, beste 2 pila. Zuken jitzu hemen idoian jartzen dago, zuken jitzula denboraldixan 4 edo 5. Bai, hor nabil zuri harrapatu nahian, kuia errezetekin da, nik esaten, venga. Kalabaza versus... Bai, hori, txapelketa dago. Liburu bat atala behar dugu, Patrik eta Biok. Kalabaza eta makaiu artean.
Dantzan. Dantzan, hori dantzan. Bueno, bromak alde bat erotzita. Bai, baina, bueno, zuk asko apresetzen dozun osagai bada, eta asko kosinatzen dozuna. Gauza ederra da makaia benik. Ez dakit, Euskal Sukaldaritza makaia gabe berdina izango zen. Ez. Esan ez, esportatzaile nagusiak izaten die Islandia, Errusia eta Noruega. Ai? Eta, bueno, Euskal Herria igual kontsumitzaileetako ahondixenetako bat. Bai, hor Portugalen, Portugal da esaten da beti bai, ez, historikoki, jute mazate Portugalera, makaiagoa, nik uste dut jatetxe guztietan aurkituko duzuela, eta oso ondo prestatzen dute. Agian gure gusturako pixa lehorxeagoa, baina oso, eta bixiagoa. Gatz puntu elegante izaten du. Baina... Beraz, gatzakin pasatzen basari errezeta honetarako, zuek esan Portugal aldera joko zuela. Bai, oso gazixa tala jala, ez. Portugaleku da. Ba, bitu, hor, Durangon, saltzan catering dendak, badoka makaiau saltzan denda, makaiaua saltzen dutela, eta hasiera ekartzen makaiaua Portugaletik lehengo erako, lehengo bizia. Eta egianik eman zidan probatzeko lako xerra batzuk, eta ostra, saporea, eta zeniko uste dut gehiagik esatzen dela gaur egun baita. Eta makaiauak izan behar du puntutxu bat olan gazian, eta gero, txotx! Sardute egian eitako. Bai, gero hobeto sartzeko, ez? Ba, behar du. Hobeto kombinatzeko. Bueno, hemen, oliba olio txorta, baratxuriak, bere hortan osorik, eta urdai azpiko ezur, eta, urdai azpiko pixkat ere badaukagu, tako bat bertara, naiz eta arraia egiteko den. Bizkaitar saltza denetan horrela aurkituko dugu. Eta ogia honek ero ingo duna, frigituko dugu hor bertan, hor utziko dugu gero kipulakin, eta honek ingo luke, irina botatzea, arto almidoia loditzeko, saltza loditzeko, honek ingo du funtzio hori. Honek utziko ditu hemen gorritzen, ogiei buelta emango ditu, eta bien bitartean kipula mosten jungo gara. Nik hau, Alberto Zuluak erakutsi zian Bizkaitar saltza egin, da arek erdita egiten zuen. Zaiako kipula morea erdia eta beste erdia txuria. Horrela ikasi nuen, txuriakin bakarra egiten mazu berdin, nik uste, ez dakit nabar. Nik moreakin itxe dut beti. Dana moreakin. 50-50. 50-50, oso ondo. Bueno, ja urtarrien gauz, baina azaruen, Joan Sanurtien, itxen dabe Eibarren, olako lehiaketa bat, bakaioa prestatzen da biena. San Andresetan. Eta han elkartzen dira 31 bikote, azkenengo edizinuen, eta 31 bikotek kosinatzen daue bakaiaua. Eta hor da lekazaritza eta abeltzaintza ferixa bat. Eta orduan egon ziren sukaldari islandes batzuk, horako baten, eta esan zabien oso trebiek ziera kosinatzen, eta gustau jakiera hori lehiaketan formatua da, da igual eramaten zabiela eurak bebai Islandiala. Hori, lehiaketien asuntu hori, ze pentsau jakin, gauza originala eta politxa holan, ez dakit, errixa sartzeko, eta... Hori, esan beharko dio, Julenei behitzeko, ea munduan beste tokiren batean egiten da nolako txapelketak, egia da, telebistan da emate, estatu batuetako bat olan hartu, eta joten da, ez jan horrelako... iztertxo super mega pikantea. Horredik jateko, baina kosinatzeko da. Kosinatzeko esaten da, txapelketak, hori hemen bakarrik hemen egiten da, hori oso euskaldu da, nik pentsetan dut. Bai. Zu, izan zara, bakit, epaimai moruen esan zarela, baina egon zara lehiatzen. 12 urtekin, lehena. 12 urtekin? 9 urtekin. Zezara hemen Mozart. Beratzi 10 urtekin, lehenengo txapelketa. Patata tortilla txapelketa eubako jaietan. Euskal Herriko jai guztietan txapelketa egiten dira, baina hori nik beti kuadrillan da... 12 urtekin, benetan? Bai, hori gaztetxoetan da beti. Patata tortilla bat zan. Esan beste... Bueno, nik 12 urtekin. Enakixen itxen. A ber, patata tortilla 12 urtekin, 2 buelta irean, bi ematen nizkion. Onjan lau ematen nizkion, ordan enitzen aiona, ordan... Onje gainera begixak itxitean da dana. Egin da dukat hori, Bai, eta zelan atarasan emaitza. Ondo, lehenguan bai bigarrenean... Eta apunte zuz esan dara, txorinera ekartzeko... Sartu behar dugu? Bai, proba hau. Eta bakizu... Inzegin kamera horrean. Bi bueltana egia da, eta egun batean 3 buelta desagaiatu nitzela egiten, eta bakizu gertatu zen, ez? Kanpaian gertatu zen. Bai. Baina, bueno, saiakera... Egia da, bueno, sasoi bat izan nuen, tabernatean lan inuela, eta patata tortillak egunero batatzen genituen dozenaka, eta, bueno, patata tortillak egiten abilesi hartu genuela, eta... Bueno, baina 12 urtekin ez zinen egon gortaren lan urtekin, ez. Baina lehenengo txapelketa, baina leheno, 10 urte edo izango ziren,
Eta zan Eubako jaietan, beti patata tortilla txapelketa egiten zen, eta hor parte hartu dut. Eta ero, gure Baina parte kuadriakoak... hartu zure moruan, ero aitzakin zoiezen o lagunekin, o Kuadriakoekin, kuadriakoekin. Gu beti olako txapelketetara kuadriakoekin joan izan gara. Eta oinbek, aurre egun orainik, txapelketetara kuadriakoak juten gara, eta Durango, sukalkiena, paellana... 12 urtekin bidala izuek ze urtekin hasi zineten olan lehiaketetara eta aurkezten, txoriene abildua eitb.eus. Ni lehengo lehiaketi uste dut izan zela 29 urtekin, ero? Eta zen izan zen? Sukalki lehiaketa bat izan zen, barrikan. Zaila, sukalkizia ondo ikia... Horregatik enagoen irabazi. Esan barrikan, eta barrikan bizi dien koinatuak. Eta orduan antzauen San Juanetan eitxendan olako lehiaketa bat, eta barrikan bakitzu estiela biztan le asko. Orduan aurkezten di 8, eta esan garen, 8 artien. Ez da kompetentzia hundirik. Eta benetan, guria, ona zauen, ez zauen besta bikaina, baina hori izan zen tongo bat. Hemendik, a ber, zein zegoen horre paimaikide modua. Ai, Patricia, kontatu. Bai, eske gauzie da, baina, itxaban, ezen duten sobrea pasatu zuek, ala? Garo guk ez. Niketzuta trebetasunakin nahiko zala, baina... Paimaikide moduan ibiltzen garena dano sobretxo hartzen du. Hori, ez dakizu horban funtzionatzen duela? Nebetzatzen igual, influencerra nintzelako, ez dakit, irabaziko nagoela zarixa. Bai, niri influenziatzen usten naiz. Normalean sobretxo batekin, no? A ver, motibatu imarra pertsona. Gero horrekin kontakotzut historixa bat. Diru horrekin, bai. Ez, kamara aurrean kontakot. Baina... Hor bate matarta ja, iguala egazkin jartzen egon goda, hemen dikalde iteko ez dakin nola. Bueno, ez esan hemen izen. Orduan, tongo bat izen zan, ze ordu bixetarako prestatuta egon bizan. Eta iruretan ematen zaren zarixa. Orduan ginen, 8 familixa, 8 talde handi, eta dano zabizen hor jaten, eta zarixa iruretan da zauen olako eszenarixo bat. Eta ni joen nintzen inusente, Denisekin, eszenarixora, eta bakarrik joen zan pertsona bat. Zan bat. Eta horrek irabazi zauen. Osea, ni eta beste familixa bat. Eta zen zauen, eta irabazlia da, eta txalo bero bat, eta bera igozan. Orduan, berak basak isen irabazin, bizagoela. Zebera antzauen, eta ni, da beste xeirok, hor bazkaltzen, tranquil. Orduan hori pentsagaten apur bat, susmagarria. Horrati, hobeto Bilboko jaietako txapelketetara joaten mazara, han egoten direla 40 edo 50 kasuela erolan, baina bintzat Anton horik ez dago. Ez dago. Bitu, azaldu betzuten diruana, azaldu igual, errezetia putxo bat nola doia? Beto, hemen ja, baratxuria azkenean pilpileran erakusteko beti bakizu, tipikoa da, baratxuri erre batzuk gainean, eta gero pipermin xafla batzuk, aro batzuk. Hoiek hemen gorritzen utzi ditut, dagoeneko zua ingo dudan itzali, ze oso garrantzitsua makaiagoa pilpilean da bere gelatina atatzeko olioa egon behar da epela. Hor, esaten dute, temperatura da atzamarra sartu alizatekoa. Orduan, nik oin hemen nuke sartuko, sartuko nuke, sartu dut. Baina ez sartu erriten duelako. Eta, baina, sartu berda, sartzeko moduan esateko, epeldu da. Niko inba espada gehiagiztotek. Niko lan jartzen dut, eskua, lan gainedi da, holan bai antzematen da, Nik hor dakit hau egon dela, laro, eta mazazpidera dutara, sartu dudanean, baina, bueno. Eta, utziko dugu hor epeltzen, baratxuria eta atarako ditut, hemen utziko ditut, gero apaintzeko, eta epela dagoenean, makaiagoa barrura junga. Bien bitartean, hemen, ikusi oso, gorritu ditu lehenengo, baratxuriak, ogi pusketak hemen daudena ja gorrituta, uste duzuen nola gorritu diren, hauek gorritu ditut, eta urdai azpikoa behorti dabil, eta kipula botatzen hasi naiz. Sagarra botako diot, sagar erdi bat, laurden bat, daukazuena, eta sagarra beti Bizkaitar saltzan, olako gozo puntu bat ondo etortzen da. Eta inoiz, ezaio bota behar, tomatea. Hori da saltza suarra mesela. Tomatia normalak ez dago eromaten. Gero jendiek badago botatzen dutzala, baina guk originala gabizen ez itxen. Ostalaritza eskolan erakutsi ziguten. Hori deitzen da Bizkaitar faltzua. Baina, segun nundan, da, eguneko menu batean eromateko eta merkea bateatzen da, pipertxori zeroekin dana egitea baino, zemen kipula pila berra, tomatearekin egitea. Hori, faltzua eta gozoa gaola, ni barraskilloei hori iten die, tomatearekin. Ez da bakarrik Bizkaitar saltzen, biak edo izaten ditu. Baina, bueno, ontarako makaioa pilpilean egiteko, egintzazu holan, da benetan gorri geratzen dela, 6 piper txorizero
hauek. Hadi. Bueno, kontako zut. Bota, a ver, konta, Eta, saben, nire lagun bat, M. Bai. B. Bai, Mikel. Mirari, Markel. Bai, eta? Eta Mexikon zauen. Eta auki zauen, arazo bat polizixakin. Orduan berak pelikula asko ikusi zauen, ez da, que se pasaba jakon. Eta gure esatzen diru aputxo bat emon. Bai, arazo hori konpontzeko. Eta eman esatzen, 5 euro. Eta esatzen, ala. Bazen, barrura. Ze tontotzat hartu nauzela, zer. Ez que horrekin. Bueno, ni lagun badokat, Lotzagarrixa. Osea, 5 eurokin ezin da ino besobornau, mesedez, Ez. Hortik gora. Lagun badaukat, geratu zutela, olako, Europako herri batean, dronarekin, eta juntzan polizia, eta badaukazu karneta drona erabiltzeko, eta, noski, herriko polikirioldekiko karneta erakutzi, eta, okei. Eta horrekin listo, bala. Bere argazki agertzen zana, hernaniko polikirioldegia, eta, hori bakizu, konbentzituta, karneta dronena, noski, toma. Hori bakizu, askotan da, gaztien zarenean, ikaslie izaten bazara, da ikasle txartela ukitzen bozu, hori bai deskontuak itxeotzuela, lekutan, eta zukoten bazare, hori kiroldegiko txartelakin, edo ETB-ko txartelakin hemen pasatzen duguna sartzeko egoitzara, horrekin bai deskontua ingotzue. Musturra jarri behar da. Bueno, guk hori sobornoa... Gomendio hauek sobornoa, estafa, ez kontuan hartu, Baina, Patri, guk hori... Gu hemen taberna kontutan gabiz, eta barrezka, baina hori ez da iken, Guk ez autu, Nepalen izan ginen, lasterketa batean, eta lasterketa mugitzen juten zen, 6 etapa izan ziren, eta han badaude parke naturalak, eta parke natural horietan trekinak egiteko, ordaindu barra, diru badago, han daude, kontrola daude, polizia egoten da, eta gure antolakuntzakoak, nahiz eta baimenak izan, pasatzen zutenean sobrea hori baimenekin, nun zeuden baimenak, extra basartzen zuten, 5 euro baino gehiago, baina gu antolakuntzakoekin, da hori, hemen bakarrik baimenarekin agian ukin alzaituzte hemen 2 ordu, eurek beraien tramiteak egiten. Nahi baduzu azkar pasatu, baimene hoien ondoan lagungarri bat jarri behar da. Eta horrelako gauzak egin behar izate zituzten. Eta guk hori ikusten genuen, han zuzenean, beti horrelako batetik pasatzen ginen. Bueno, kipula erregozten, olioa ostutzen, eta pipertxorixeroa lengunean genuen. 3 aldiz urrotza jarri, irekin aldi bat, kendu urrotza, eta honekin hidratatu ingaitu. Eta hau izango da gero, erabiliko dura, horra botatzeko. Batzuk pipertxorixeroak hasiratik botatzen dizkiote, nik azkenengo 15 minutu, 20 minutuan jartzen ditut hemen. Ja, ondo erregozita duenen. Ez duelako behar. Ez duelako behar, eta errein aldiela igual, bestela, ez? Orduan, bukaenan jartzen ditut hor, eta nik bizkaitar saltzaiteko, enaiz zitzen legunean nola ingen itxuenen marmitakoa aragia kendu nion da hori, eta ero aragia botan nion hemen. Ez, nik dana birrintzen dut, eta ero bai, iragaziten. Baina ira, orduan, asaltxo horiek eta hor geratzen dira. Baina, hemen, enaiz ibiltzen gero... Baina horrek aukiko dauzuntz gehiago eta gorputz gehiago eman gotza, ez? Segun ze iragaz gaiu erabiltzen duzun, hortik gutxi pasako da. Egia da, ondo pasatzen dutela. Vale. Bueno, egon da, Eibarren San Andresak izen ziren azaruan, gero Elgoibarren gaur, San Anton eguna, gero egun gutxi barru bai, Gipuzkoan, Donostin, ez... Donostin, azpeikin dugotan, parranda erbat, amorra da ere azpeikin erra da, bai? Baitxuena sekula egon. Azpeikiko da, niri personalki Donostiko baino gehiago gustatzen zait. Hau da, nire eritzia, karo, hor bat egon bat, bestela. Sartu zaren ez hor, iritzi polemikotan, nahiago zula Azpeitxi Donosti baino, beste bat emongo zut, hemen galdera bat nabil irakurtzen. Patri. Konpromesu batetan jarriko zaitut. Eibarren eta Elgoibarren artean, zein duzu nahiago? Bia gustatzen zaizkit. Gogoratu, daukagula Elgoibarreko bat taldean. Ez, Patri. Zuk nor maite duzu gehiago. Zura aita ero zura ama galdera hori, ni bia maite ditut. Ez, nik hemen esan dagoen nire ama. Nik hemen... Askoz be gehiago, baina. Venga, guztingo naiz. Gehiago gustatu, gehiago. Elgoibarren parranda pila bota ditugu. Sasoi batean, trenean juten ginen Elgoibarrea, eta... kilometroak inzan, Elgoibarren 84 eta Belarretakoa jarri naben hemen.
infektatu inaten honen biniaten guztan. Hori da, kaleko postu batean, etzazu egin hau. Norbaitek maite aldu Eibar, hor jarri osko kartelian. Eibartarrek. Eta gehiago. Bai, geixaue, bai, benetan, broma da, beti, Eibar beti jotzen da, beti esaten da, estereotipua dela, herri satar bat dala, ez dakize, 2017 esan zaren Espainiako, herrixen zerrendan, 3. geratu zen, hiri satarrenak. Nik hori ez dakit, Euskal Herriko politenetakoa behintzat ez da, hombre, hor sokoan dabe moduan sartuta hori, baina, bueno, bere... Baina, eskotan beba izaten dago, arrasate, mondraue, eske supersatarra da, barkatu. Ez que ya, eta gero horrengoa ja esango zu, eta Alberto Txakurra supersatarra da. Ba, txakur kontuetan eskara, ziko? Zein, B puntu. Bai, hori. Bueno, oliba, bitu, ja... Hau, ikutelaike, hau nik be? Bueno, berua da. Bai, berua da, Baina, bueno, sartzeko moduan. Makai haua, bertara. Eta kasuanetan txapelketetan iten dutena da, dana borobilduta geratzeko, hartu, eta hemen, nik ez da Zelandan teknika, baina moztu horrela, eta geratzen da dana makai hauekin. Ez da ikusten ezer. Makai hau pizza bat izango basan moduan, dana borobila? Dana borobila. Baitu. Eta, hau. Baina gero horrek zatixak mozten da bezenak eta zeitzen da bezbota? Zerabiltzen da gelatina ateratzeko, aparte, eta gero xiringa handi batekin gelatina azpitik ataratzen dabe, olibak entzen dira, eta gero... profesionalak, Ikusgarria, baina diolako xiringa handiak eta horrekin ibiltzen dira gelatina eta ura azpitik ateratzen, gero beharrala botatzen jun, eta... Bueno, mundu bat, egizan gurea gaurkoa ez da izango horrelako, ez gara komplikatuko horren beste. Ba, bueno, lehen esan duzu, animalixena eta San Anton, da animali zaindarien eguna. Bedeinkatzera eramaten da jendeak, Bai, bedeinkatzera eramaten dituzte, etxeko animalixak eta batez be. Osa, baserrikoa da jateko edienak normalin ez, baina bai, txakurrak, da katua da, askok eramaten dituzte. Txorixa eta honekin? Bai, ez dakit. Hori ohikua da. Bueno. Nik enagoen eria bedeinkatuko, baina, bueno. Jendiak badauka hori itxuria. Eta zuretako, lehen esan dugu ez, itxusixena edo hor ez dugu nahi, esati, baina zein da zuretako Euskal Herriko herririk politxena. Benetan esan bizu, Politxena, Euskal Herrikoa? Bai. Ba, nuke oinolan bote prontora esan. Ez que iparralde beti, oza, ez dugu kontutan izaten, baina hortik herri politxa dauz. Nik esango nauen, Oñati. Oñati? A ber, aldozue aurpegi hau hartu, Oñati, da Euskal Herriko herri politxena. A ber, nahi dudalako esan, Oñati politxa da, nik ez nuen esaten Oñati ez dala politxa. Baina... Oso politxa? Oso herri politxa askua daude, eta nik, Oñati, enuke kenduko, baina... Ba, nik, a ber, ez dakit, Isabat inguru hortan, asko gustatzen, Ie oso politxe da. Zein? Ie. Ie? Ie. Ez da gizten da, Ie? Ea. Ea guek Ie esaten da, Ie be politxe da, zakite lantxo be badauka bere sarma, kostakoak esaten nahi nahi askotan, ni kostaren ez juten Ie ezer, baina... Da kosta juek pentsatzen gatu politxoak? Ez, baina ez... Oñati oso politxa da, eta unibertsidadea, eta alde zarra, eta... Eta arantzazu, eta ingurua, osea, zerrari gara esaten, herria bera, ero ingurua. Herria zabala da. Ja, bai, horretik, Eibar bera, esango duzu, hor soko batean dagoela, baina inguruko mendietan da, hor urkotik eta hortik ibili basan mendian, leku politxa asko dauzkate. Asko. Arrate eta hor juna, zer? Ez broma da. Ba, egia da, orduan, herria bakarri bada, nukleoa, ero ja... ingurua saltzen ari gara. Txorienek Eibar maite dago, hori argi geratu daixela, gu brometan gabizu. Ze horrekin be, arrasatek, behitu, udalaitz eta inguru horrekin ze politxa. Eta errixa bera? Eta bera, zorragarrixa. Benetan? Benetan, be. Lehenko gunean gozan gure taldea, lehenko gunean indala aste batzuk eta artefaktua grabatzen, arrasaten? Artefaktua. Bueno, lagunok, hemen, pisto ez dizu eta saldo, pisto batik genduen lehengunea, ez dauka misterio handirik, hemen kifula erregozten jarri, gero piperra bota, baina erregozitakoan, kuiatxoa, ez dio bota tomaterik. Hau dago, puntu horreta arte. Gero, bizkaitar saltza indadaukagunean, botako diogu. Hemen, jarri dut, ez da gita itorre, ikusiko da, burbuia ematero ateratzen, gelatina pixkat ateratzen hasi da. Oin hau, zu ertainean, zandakoa, azten danetik bor egiten,
gutxi gora bera, 6 bat minutu izaten du nik. Bien bitartean, betu bigarren ur aldaketa ingo dut, ja, hasiera irakiten, eta esan dagoa, honek daramazkinean pare bat ordu, ondo erregozita da honean, goxo, ja, itxatzi zaigula pare bat aldiz, pipertxorizero hauek, horta, beste 15 minutu utziko du dena, gero nik salda pixkatekin bustitzen dut, birrindu, iragazi, eta, hondik, badukau lana. Jarraitzuko. Bai. Bueno, gure bizkaitar saltza, bera ze kolorea, eta inungo tomaterik ez dauka. Hemen ez trampa, ez tomaterik. Bueno. Ez da kartoia esaten da, Bai. Julenek harrapatu da, tio. Berez hau bizkaitxar faltsua da? Ez, hau da bizkaitxar faltsua. Hau da bizkaitxar faltsua! Hau da bizkaitxar faltsua, getxon biziadean gipuzkoarra. Hau bai da faltsua. Originala ni. Lehen nintzen hori gipuzkoar faltsua, hemen bizi nintzen baina oinez. Bueno, hau esan dagoa, utzi dugu egiten, bota ditugu bertan pipertxorizeroa, beste 15-20 minutu erregosten. Ura bota dio pixka bat, ura bota dio pixkat, eta birrin dugu. Iragazi dugu, eta listo. Hortik, ur pixka bat hemendik, zapore emateko makaia buena, eta beste ura, una lagunduko digulako loditzen. Oso, no? Txiko dut, hemen, pisto hemen daukat, eta orain, alaskarekin. Ja, hori teknikia ikusi ez, niri pentsatan gati ikusgarri xan. Bai, eta pilpilo bat ingo du momentu batean. Nik ulertzen dut hor daudela, honek esaten dutena horrela pekatu dala egitea ero, zen diozu esaten, nik holan askarra hori dutze, zai? Bez, pilpila tradizionala inbida holan ez, lapikoa mugitzen. Bai. Holan badau. Moztu ite zaizuela zigorreri hori moztu zaio moduan? Berdin da. Hartuko dugu, beste sartagin bat, botako digu ur pixka bat sartagin horri. A ber, kozineroi ere gauza moztutzen zaizkio, ze uste duzu, Ni perfectoa naizela, ez? Inundik inora ere ez? Hor da nola konpontzena, ur pixka botaten da hemen, tak? Hartzuna burdultzali bat. Hau zuzeneko gauzi, Hau zuzeneko, karo. Nik hau behitu enakixen. Moztu ite zaizkio gauza, bai. Iturrietari moztu ite zaizkio, baina oraintxe berrek eskuretoko dugu, eta Aitorrek kamera hemen ondo sartuko du, horregatik hartu dut eltzekari zabal bat. Eta pixkanaka, jungo gara, gure pinpila, loditzen. Eta krematxu bihurtzen. Bai, hori da. Ura, azkenean koipe gehiagiro baldin baduka, bueno, behar esaten du ur pixka bat. Lehen gugunien esan zutasuna maonesiakin geratatzen den bezala, ez da? Bai, maonesa lodiegi badoa, da olio gehiago hartuko ez duela, orduan, bota behar zaio, ospin pixka bat, ur pixka bat, likido bat, baina koipestu izan behar. Eta hemen horrela, eta bueno, hau daukagunean, gero izango da, hemendi pilpil pixka bat botako dut ona, bizkaitar koiarakada bat ero bi, eta hemen bakarrik pilpila. Banatuko ditu makaia hauak hoietan, irekin aldi bat, eta etorreko gara. Zelako politxa, Patri, kontau, kostabiatela pixka pilpila berreskuratzea. Bueno, baina, atara da, hori da garrantzitsuena, hemen dauela gure artean, denbora gutxirako, ze hori ja segitzuen jarin bihu, baina atara da azkenien. Beraz, hemen daukogia, 3 ontzi, bat bakaioa pilpilien, 2 bakaioa bizkaitxa saltxan, eta 3 bakaioa klub ranero erara. Dala, apur bat, bixen arteko nahazketia, piztuaken. Hori da. Eta holan, zuk esan zenion, holan ataratzen da bera jatetxe batzudan. Txikixau, honen erdi bat izan, razioa izango zen, honen makeiagoan zatiaren erdi bat. Bueno, baina gu hemen txorienen gauz, eta txorien guztatan gaku gauzak. Jatun hona gara, eta eskuzabala gara gainera. Bueno, hemen. Hau dana jaten mauzu, razino, hemen potentia lau, Patri? Ni bakitzu jatun honan azela. Bai, baina hone betetzen da. Eta hau izango zen, gero, gainetik, ni holan, batzuk esatu da, azpian jarri bat zaidola, bestatzuk, bueno, niri gainean gustatzen zait. Eta gero, baratxuri, atal bat, pipermin. Ui, eta berak atzatxan. Bat. Eta listo gure makaiagoa, 3 eratara. Hau janda gero, postreandako tokia ingo du, espara. Ingo. Eta gainera hau ez da aukeratu ez? Hau, aukeratu irun artien zeinan nobena? Hau aukeran egoten zen jatetxetan. Zelan nahi zuen, bizkaitarrera, pilpilerara, ero klurranerora, ero 3 eratara. Baitu, nik 3 eratara aukeratzekotan. Bai, ez, aukeria izan da 3ak dastatzeko plater batian. Bizkaitxarra oso ona. Probitau? Bai. Oso gozua. Edo, genero honakin. Bueno, genero honakin, baina gero bai kosinatzen jakin bide da, Benetan,
Ni makaio maite dut. Eizu etxien. Bai. Eta hau, komplikatu eritzen bazaizue, Patrik ingo duen errezeta. Errezeta, gozo. Horrekin ez dago komplikaziorik. Txokolatea fruita bat alda. Txokolate palmeratik datoz arboletik eta hori entzalada bat kontxidatu daiteke? Bai, noski. Bai, beraz, gaur errezeta osasuntxua, txokolate palmerak. Behar dugu ostoria, txokolate desberdinak, gurina azukre, eske oso errezeta da. Komplikazioa bakarra dira tolesturak, baina hori ointxe erakutziko zuet. Beraz, errezetia zelan egin bidogun. Bota. Ostorea zabaldu, azukria bota, tolestu, azukre gehiago bota, tolestu berriz, azukre gehiago bota eta tolestu berriz. Gero hori, xaflatan moztu eta 180 gradutara 15 minutuz. Bitartean, eingo bainu marian txokolatea urtu gurin apur batekin eta esnegain apurtxo batekin eta gero txokolate palmerak, ostore palmerak izango dira, txokolatean busti eta zerbitzatzeko prest. Nik kasu honetan gainera ingotena da txokolate txurixekin eta beltzakin. Baina lehengo ostorien gauza. Ostoria hori karratua saltzen da benak. Bai. Saltzen da benen artean, bai, hor, nik uste dut ostoria etxean, ia inork ez duela egiten. Egia da zuen herriko gozotegian gozotegia bertan postreak eta egiten bai dituzte, eskatzea baukazu ostorea, baina hau egiteko borobilak ez diu balio. Ostoria saltzen dituztena daude, borobilak, karratuak. Karratua behar duzu honetarako, Bestearekin, gehien bat, gero, bueltak eta emateko, alde batetik, bestetik, moztu eta horretako. Baina, esaten dizuet, gaur egun ostoria etxean inork ez du egiten, lana badauka. Eta txokolatezko palmera nire agian gozotegiko... Gauzari gustokoena? Gauzari gustokoena. Una, ber, gustatzen gatzun hau. Nik jarri gotzat, azukre normala biharrian, bainillazko azukrea. Haue bai, erositxakua aldozue jarri, edo bestela, etxien, hemen egin gauen txorienen, denboraldi erdian, edo ez dakin izan zan. Bai, hori jaken duen dan, hori azukre hori dan erabilita da. Bai, da izan zan, pote bat hartu gauen azukriekin, bainilla sotz bat sartu gauen, eta hori bihurtzen da. Vainilla azukrea. Zapori hartzen du, bai. Hori da. Orduan, hemen igurtzen dauz, ostoria zabaltzen dan hasieran, hau tolesten dau, 2 tolestura erdira, berez, hemendik. Ona erdira, eta hemendik ona erdira. Eta tolestu da bat, ja, da hori errepikau jau, 2 aldiz. Hau errezetia da, nik uste dut, etxetik kanpora bizitzen joan nintzen, lelena espada, lelenetarikoa. Eta hau eraman nagoen bebai, unibertsitateko lehengo egunean, zeni eske oso pelotanaz. Eta, baina esan zabien, unibertsitatean eta esan zabien. Jo, eraman biozue gauza bat asko errepresentatzen dotzuna. Eta jendiak, azkeneko momentuan astu da, eron zen, etxeko giltzak, bestate, kotxera joen, eta han zauken metxero zar bat, ez dakiz zer. Eta orduan nik egun batetik baztera, eraman nagoen txokolate palmeratxuak. Osa, zu Mexiko neonko bazinan, da polizia bapatean geldituko bazintuen, palmerak atako zen itxuen, ez? Nik uste dut 5 euro baino hobeto funtzionatuko zuela horrek, Eta hori kostauko jatuz, eskatzu gehiago kostauko, ostoria, merkia izaten da, gurina bebai, apur bat erabili bidu da, txokolatia bebai, beraz, 5 euro baino gutxia, baina detalli, Bai. Berez hau txoin, zigur berriz tolestu dugu erditxik. Eta tolestura, eta azkeneko tolesturia izango da, behitxu, hemen botako azukria, holan apurtxo bat, eta hola tolestuko bata bestian gainean. Eta orduan geratuko da, holako, roiotxo bat edo, holako... Txorixo bat, esan dezau, txorixo bat, erdi karratu luze bat. Eta hortxe dago magia, hau lehena, ez da politxena geratuko, berez, bigarrena erakutzeko zuet. Baina gozua da. Bai, gozua da, hori gero jarriko. Eta holan zabaltzen dozunean geratuko da, olako, ube antzerako bat. Labian beroarekin hori zabaldu ingo zaigu eta gure palmera batek erakusten duen bihotz hori sortuko zaigu azkenean. Eta hau bai da, aurrak eta egiten duten lehengo postretako etxean, oso errexea izaten da. Hau ero, ostorea, kroazana berez, ostorea ez da, orea kroazana egitekoa antzekoa da, erdi fermentatu izan behar da, ostore fermentatua. Eta antzekoa honekin osteoreak inaldia baita kruasanak, eta oso erresa da, polita dio lan irukiekin da,
biltzea, eta bueno, aurrak egiteko neko klasiko handi bada. Pasako ez igual erretilua ona, hobeto jartzeko. Eta Zein? bakizu erretilua. Bakizu nola deitzen dutzen nire... Bueno, hemen ez dakite, igual beruakin. Ez, lagundengo dio. Lagundengo dio. Nire bezeruek, bueno, Bilbon badago olako pasteleria bat, Bai. osotegi bat, deitzen dela Arrese oso famatua da. Ezaguna da, bai. Ze bai, palmerak eta itxe da oso famatua die, 1852tik. Eta nire bezeruek deitzotze Pig's Ear. Txarrixan belarrixa. Ze esaten dabe guk palmerak, eta nik esaten bai, olako bihotzak da betak esaten Pig's Ear. Da ba, formia esaten dabe, dala, txarrixan belarrixan moduko. Eta hemen dikanpora esautzen dituzte? Bada guantzeko zerbait... Pig's Ear, deitzen jake. Bai, holan deitzen jake, eta txokolatiakin bebairia... Frantzesek eta xokolet palmir, edo olako... Bai, olako gauzaren bat, eta Amerikarrek Pig's Ear. Eta zure gustokoena, zein izango zen, ze klasikoa dira. Txokolatezkoa, kokoskoa eta marmeladazkoa. Ero naturala, ezer gabe. Ni txokolatezkoa. Txokolatezkoa. Bai, txokolatezkoa asko gustatzen. Betegarriekin, ero, zepa daude batzuk, merengea jartzen diotela aurrena, eta ero txokolatean busti hori, plak, ero esne gainakin baita. Merengeanak oso goxua dio behonetan. Bai, goxuak egongo dio, baina... Txokolatea bakarrik. Niregatik txokolatiakin bakarrik. Eta bai, eta gaurkuan, hau gero labatik ataraten danien da, txokolatia nik bakarrik botatzen dutzat, hementxe, adarretan, gero erakutziko zut. Tanian ez? Tanian ez. Botatzen dutzat apurtxo bat bakarrik, hori bilaldez igual nirekin apur bat azarre, ez dut txokolatia palmera danien jarri bir, baina gaur jarri betzat txurixa eta beltza, batzoi txurixa eta bat beltzakin dena ondo tapauta ingo duzu, ez? Bat, lehen gidoian irakurri zu, bat beltzakin denakin, ez? Zuretako ingo. Eskerrik asko. Bueno, hau, labara doia, sartuko ez da zu laban edo dauzena katalase, bueno, gu ja, olako erretilua sartu dugu, ja, egoteko prest, da, errezetia, zuzenian, da nahi txeko. Hala, gauzak, hemen batzu daude, Patri. Bai! No kastu ditu hemen palmera batzu. Fresia. Ai, ama. Hemen txeingo txokolatia bainu marian. Horretarako, jarri olako ontzi bat, olako lapiku bat ura irekiten jarri, eta gainien ontzi bat, hemen jarriko aldabenien bestia. Zuize gustatzen gatzu gehiago, txokolate txuria edo beltza? Txokolate duena bakarrik. Hartu ba. Ni txuria ni zio. Hartu zure palmerie. Zurixai txokolatia, ni zure, enaz. A ver, jan, egia da, betxo, Belgikan egon ginean, txokolate zuri ona jangen ituen, txokolate zuri bomboi zoragarria jangen ituen, baina ni etxean ez dut inoiz erosten, ez da aurrentzako berez. Guk beti beltza, bai. Txokolate esneduna erosial izan dut, baina bestea ez, txuriaz. Eta esneduna, jetxiko izo, badre, badala, gora. Bai. Altara ingo da, ez dela honek, pum, nodo. Betxo, badato horrela da. Sorpresa. Ez dela bakizue, Maria Bainuan, ero mikroin labean egiten bauzue, desizosteko potentzean, ero urrengoan, indartzuan ez, eta 30 segunduro, 40 segunduro, atera, mugitu, ez dela txokolatea, benetan, mikroin labean erreiten dela, eta pena bada, txokolatea erretzea. Eta hau bitartian mugitxu ingo, da igual itxo ingo urtzen arte? Bai, hau urtu arte, bai. Hau, gero. Bueno, ikuste duzu, palmera batzuk geratu dira politxak bestiak artisauak, baina hemen dauz gure palmeratxuak, doktore, Etxekuak, horre digo zuena. Hori da, eta hemen daukau, bai, txokolate txurixa eta bai, txokolate beltzaia urtuta, eta ingotena nik esatu dut, betu, hemen dik puntatik hartu dut zein bioz, eske. Dakit txantxatu justazula. Eta holan, puntan iten dut, eta betu, holan geratzen dira superpolitxak. Bai, bueno. Eta orduan, hau jengo da, hau ostendanean, hau hemen utzi zeike, eta gero ostendanean platerera pasau. Baina, guri, ez tozkan ez denbora emango, hemen platerian jarriko bila zuzenian. Eta ostutzen etxi barra ezin daulan jan? Bai, zuk bai. Orduan, ingo bat, bakoitxetik bat, eta gero ja argazkirako jarriko itxugu geixo. Egia da holan polilla baratzen dira. Bai. Eta, bueno, a ver, nahi izan ezkero, paperarekin holan tutu bat, sartu pixka, lasai egon. Ni hemen ondo nago. Polita, egize da holan, bueno, bi koloretan da, holan bakoitzak nahi duena jan da. Bueno, nahi oso nire bihotzan herria.
Nireak nahiko daukat. Enotzun emango kortesia da. A ver, mese, norbait digu... Bueno, palmera txokolatezkoak ez dakit ez jakindan zuzenetik. Niko bizkaitarrak ez die. Osa, lehen egia da, nik Gipuzkoan dendapilaten, kosotegi pilaten, enikuen palmerak aurkitzen. Etorri nintzenean nora, boioa mantekillaskoa ez, inun. Baina palmerak ere toki batzuetan ez zeuden. A ber, bizkaitar sentimentua ondo dago, baina ja palmerak zuena diela, Ez bueno, gureak, hotel. baina gozotegietan ohitura zegoena. Eta Bai. mesedez, ostorean, ni besteak horren bizkotxoanak... Ez nahi besta. Neri, ostorian txokolate palmerak. Hemen dauzkau aukeratzeko, txokolate txuria eta beltza. Zuk prau duzu beltza, ontxe prau txurixa. Ez, nien lanian jarretzen dut, ikusten dut lantaldeko aia ona guri gainera botako zizkigula. Bueno, Orduan lanian jarretuko. agur txoriene, agur gure ikusentzole maitiok, agur Eibar.